bueno, jazarri benaizengo, soin datorrena oso fuertia da. Esto esaten ona nik oso fuertia da, ikusiko zuena. Ensaiora eguzkiako betarrekoekin agertu da, eta nik motote pentsatut kupoi saltzaile bat zala, baina ez, zehozetara dator, eta bea da, Star Party! Torrenaz ba, kontrotauta, ez dizutia, diroz gorek emanen, eta amintxe, menondo kobratzea la, amintxikidea. Bakatu, norbait itzulketako bea, haba, ulertu alegin. Bakizua. Bueno, Ruter, Ordorika, zeta etorri zara gaur? Bakizu, esan dizutu gantxe bertan, torrenaz komentatzea, oinatiko kulturaren emat elementu garrantzitsu iritsutu zaitzenak, eta hola xean, men komentatuko dugu zidan abatia. Ados. Bakizu, laurta amagoztian txikle bat sartu nahi nahuan, da hendik ezin atean abila hendik, eta haber noiz bai jatzot den, bakizu. Txikle bat pegauzatzen eta hondiok ezin kendu. Txiklea bai, horre juizioko molarrian ataskatu da, bakizu. Asi ba, hemen galenko magitzimai hori, benga, hemen daukau elementu bat oso garrantzitsua gana, eta oso gutxi baloratua, zan nahi dut, bolondrez horiek, gertuatzen diazenak mikrua eramatea bandian dontzuteko tanborra daunien, ba hoxek, ipotu nahi neban oso garrantzitsuak edurtzez ditzelako. Hoxe, urrengua, abertzen den. Urrengua. Urrengo fotua, autotxoketako asintuak, zer deritzozu. Bai. Bueno, bai, autotxoketako asientuak, ze esan duzu horren ari da? Ze esan duzu? Ba, oso ergonomikuak ez diazen arren, beti lumbagoko mina, gero, entratzen zaizu, baina zelako horretzaben politxak euskagun bertan. Bai, ez da. Ta aipatzean nahi neban, ze asiento kolore duen horiekin batea, goten diazela lako banku, bi metalezko barra jarrita banku bat osatzeko, ere baita lumbagoen txako idealak, baina... Oso, beharrezkoak dut zizkit. Horra zulotzen duzu autotxoketako asientoak lumbagoakin, ez da? Lumbagoa, baina horitzapen ederrak, ez zizkizu. Baina horitzapen ederrak. Horitzapen ederrak, hoxe garrantzitsuena. Hoxe garrantzitsuena. Garrantzitsuena. Han! Zein ez dago atzen, gizon honekin, gizon puska honekin, eta zana, zera, udaletxeatzean, kinu eiken, jendiari. Nunete dau. Nunete dau. Eta ze kondizinetan. Pirrutxekin bateak, azo, Akoatzen zean, nola zekan mobilete bat loitzeko. Bai. Aparkatzen zean horren, aparrena onduan, eta ero jutzen zean guriara nio, hor trututun, hor tragoska bat hartu, eta ero udaletxatzea nio. Kenio ikera, piskat bildurra maten zean, motzutan, baina. Bueno, horrengo fotuak ingo zean, zea, daukagu kiosko bat, bestunte multiusoa, oinatien, daukagu alde batetik toldoat, daukana, Deskapotablia, batzutan horreoten da, bestatzutan ez, zeinek hartzen da behar, nioz da hitz, baina merezzi da, aitortza txiki bat. Gainera, neban komentau, tolduaren materiala, zenbat urte dauko material horrek, daueneko pinta duzka, petatxos jozita dago, baina ez aldatzian alde nago ni. Toldo baino petatxo gehiago dauz horre, ez da? Eh? Toldo baino petatxo gehiago dauzela horre. Ja, daueneko, da petatxua toldu osatisekin. Hola, eta ego behan, zera, gogorazin nahi neban, hor komun batzuk darela, sepultauta. Hori gaztetxuanek akaso, ez da bie jakingo, baina orzen bat abentura bizizan dugun, ez da? Zimaz, haipatzia bakarrik, haber urrengo fotua mesedez. Hauze, nik uste dut, korpus egunean etortzen diezela hauek globuak saltzea, eta hauetan garrantzitsuena beti batek zeruan amaitzen da dela, zera globua, heliozko globua hauek, zeruan bukatzen da denak, eta klaro, globuakin batea, gurasoren bat esarra ikusten duzu plazan. Helioa pixkat garesti dago, eta globua pagau ondoren, ez du grazia askorik txen. Hor, helizoko jarten dau? Elizoko jarten dau.
Hor jartzen dau, Eliozko. Elizogo. Eliozko jartzen dau, adizkidea, aurrengo fotua. Oie, gaixek alderate dut zintau, asemeste bat zatzu, aipatzea, holiday zirkua, etortzen zan nahi oinetira, zein ez dakordatzen, eh? Zein ez dakordatzen zirkuakin, guondutxo horatzen geha, eta eharra zuan. Zerakin, lehoiakin, zela zen, lehoitxo txiki horrekin, eh? Eh? Ba, oso ondo, horrela xe, etortzen zian urtean behin, erri eskola etortzen zian horren tradak saltzea, eta oso gatorra zian, bai, bai. Zirkuakin batera, aipatzia, tunela hoia, ez da bela inorrek erabiltzen, guk bakarrik erabiltzen ginuzan juteko zirkoa, eta guain hor dao, bakarrik variantia sostenitzeko dao, pena ematen du usta, baina hor plakatxon bat, falta da, zirko holiday, el gran zirko, hola zen, ba, hoxe bakarrik. Bueno, banku hauek, pixkat, ja, astarna arkeologiko bihurtuko dira laizter, ja, lurraren nivel igualian gatuko dira sepultauta, eta bateak iz ematurte dauzkaten hauek, baina asko txoa ematen da, boixe, gainera guala mar bat badaure, sepultau aurretik aprobitxo berko hori, horrengoa, bueno, azkenengo telefono kabinia, eta honari zaurkalian, ez nun da hori, bezdakigu, baina hortxe kabinia erredera azkua, plazan ere, bazeguan olako bat batzen zean. Bai, baina apurtu ine behin, apurtu ine eta eraldatu ine behin. Bai, uxa, guantarri da petoste, triste bat, baina kabinia, nahi dugu kabinia. Ui, ui, hau. Uxako korro dilu hauek ere aitortza txiki bat, mehiz dabe. Zagatik indago, bai, zagatik indago. Nik uste dut jarri zebala, ganaua kontroletako, baina gaur egun eixo zen, oso ondo etortzen da Mondrako peina balia kontroletako, zegeroz da gixo etortzen dira eta ez da posible. Ez da posible. Ez da posible. Ez da posible. Orduan, bertan mantendu izatela, garantizua dira eta gaur egun. Bueno, enaineban bukatzeko aipatzia Solorenzo ondagoen etxe hau. Nik ez daki ladrilluak bukatu nizitzaien, oze gertau zen, baina San Lorenzo ondaure igual, zera, egun etxea igualak eta bat diferentia dago, eta nik ez dutu lertzen, egizu zen, bura uste asko eman dizkit, baina, oixa, aipatzia bakarrik, norbete bat alimak izatik jarri ze bat, oixa, eta oixa, berrekin bukatu dugu, punto. Oixa izan da dena. Hau surprise. Hau surprise, baina, neban jartzia, oso ideia hona irutu zera edalako, bizitzean ikusuten portadarik honena edalako. Ez da izanen ideia zen zen, baina artistia. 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 Bueno, Ruter, eskerrik asko honet ortiarren, eta zure euskalki berri hori gurekin kompartitiarren. Eskerrik asko, adizkia. Habe, dentistati pasegin zaren. Bueno, txalo da Ruter Ordorikari!